Ja, berzetan ibiltzen zaten. Badakiz oso proiektu polita dakazuela, beste herritan, ez Donostin, bertako merkatua, bertako dendak sustatzeko zuen garraioen bitartez, ezta? Hori da. Bizikleta bitartez, adibidez. Goi, komentatzeko urte desente guaze bai, gaur egun momentu honetan Zumarragan egiten aia zerbitzuei, zerbitzuak azkenen udaletxek eta erabakitze dute aurrera eramatia, eta lortu nahi dana da, esan duguna, ez? Lehen komentatutakoa gue mugikortasun jasangarrin barrun, bizikleta da aukera egokia gutzako, eta Zumarragan kasu hortan, oantxe bertan aurrera ematen nahi gana da, udaletxeakin batean, nahi duguna da, bertako bai azokako postuk eta Zumarragako saltokiek, hoien jendia area jutea erostea. Ez, olako plataforma onditan eta online moduko nota iten dugun, jende enak iten dugun modun, hori horren kontrain, eta aparte ematea zerbitzu bat jasangarria etxez-etxeko banaketa eskaintzen. Jasangarria guretzako eta gure dendak bizili mantentzeko, ez da? Azkenian danak... Azkenen kale gehatzen nahi dira ilunetan. Ilunetan. Eta frankiziak irikitzen, da gauza raruak eta bertakoak eo... Bertakoa ez errez. Dudik gabe. Eta, hau, orduan, Zumarra nahi zate, eta herri gehiotan nahi dezue jarri martxan, ideia da aldezuen herri guztietan jartzia, edo... Gute desente guaze hau iten, Hernani neon ginean, Errenteri neon ginean, Ibarra neon ginean, Azpeitin ez ginean neon, baina trizikloak beraia izaldu genien, Azpeitin oso ondo funtzionatze du. Leku mordota izate iristen, ez da? Leku batzutan, egia da, udalerrei desberdinetan, desberdin funtzionatzen dula, leku batzutan oso ondo, beste batzutan ez hain ondo, edo baina kostillo da, hori, eta denboa gutxi goaz, eta hastia importantena, probatzia, hori da, Zumarragan iten duguna da proba pilotu bat, zean hasi ginen, iraila bukaeran urria hasieran hasi ginen, abenduko 31an eten bat ingenun, eta udaletxek abakizun berriro martxan jartzia, eta bain martxan gabiltza, hori, zerbitzua 3 egunetan ematen dugu bastian, eta jendiai ematen aukera, askotan egia da gehien bat jende helduak eta eskatzen dula, baina honekin indena da, lortu bai, Zumarra, Donosti bezala, dauzka alde lauak, eta alde ospitaletako zatio eta hori aldapan dira. Eta hor du, jendia dakana mugikortasun edo mobilidade arazo dauzkana, aukera ematen zaio, erosketa etxea ematea. Eta horrela bai, konpraina ero, herrin geratu, zeo zartu, eta herriko bizitza hori... Sustatu eta indarra eman, eta bai izan dezun bezala, herri batutan gehiago funtzionatzen una bestetan baino, askotan izan laik ere bai, segun ze maldatxua dan herria, ez da berdina, zaut baten jarri martxan, edo aian, edo getaian dan aldapan dagoela, ez da? Ez da berdina, hoi, azkenen... Eskuzak dia. Ez dugu ikusten guk hoi zerbitzua funtzionatu bai edo ez, horren arabera ez dugu ikusten dela. Gehiago da, jendiak kultura badaka, hoi kalea jun, erosketa egin, eta esaten du, nik emangoen neria asko batzutan ez dira fiatzen. Igual, erosketa ditute, ikeme ban ameter, olako gauzak. Bai, soberan dakan asartuko eta arraiare bai zarrena, eta nik ikusi nahet, eta... Hori, azokako lekutan, jendia guten da, eta produktua ikusi nahi du, eta ikutu, usain du, eta produktoriak inintzen, eta... Hor, da kulturalak, eta gauza hori legetzu, eta gero, etxea eramateko eskatu. Claro, area jun, otro, eta gero pixu asko kinezek, hori potea jun, da eskatu eramateko. Hori da, eskatu eramateko, eta eramango izu, azkenen, supermerkatu eta kate handi bekola, zerbitzu hori, etxez-etxeko banaketa hori, behai egite dute, furronetekin, da olakokin, baina, esan edo, berdina da, beste ibilgailu jasangarriekin, eta bertako jendiakin bai, langileek izaten dira normalen hemen guak. Ona. Eta, adibidez, prezio aldetikan antzeko ateatzea, o merkeo edo garestio ateatzea bizikletan ematen baizue? Prezio aldetikan, berez, momentuz, nola udaletxeetako proba pilotuak izaten dira, normalen, hasiera baten udaletxek subentzionatuta izaten dira. Gero ondoren, Azpeitiko kasun hain naiz, uste eta Azpeitiko kasun zehose ordaintze dutela, baina prezioz antzeko izatea, ez da kompetitibidadea ez da galtzen, hori supermerkatu kate handien alderatuta ez da desberdintasun handori goten. Ona. Bueno, eta zuen sare sozialetan kuskusia eten ibili naiz, eta showroom bat ere bai badakazu, Hoi da, azkenengo
saltzanean sartu gana, izan da showroom bat irikitzia. Showrooma zer da, azkenen da denda deitu leike bai, edo erakusketa leku bat. Show da erakusteko, eta run gela, ez da? Erakusgela bat, ez da? Erakusgela bat, hori, esan da lehen esan dut, baina hori, Mundaizkaleko 12. zenbakian gaude, eta gehien bat hau izan da, eskaintzen dugun zerbitzuaren bilakaera bat. Zer guk triziklok eta lehen ahotikan, banaketa triziklok eta saldu egiten genitun. Ez dut esan, baina, fabrikantek ere izan ginen, banatze triziklon fabrikante ere bai izan ginen, baina, alde hori zail egiten zita egun, bastante hori artesanala zan, gure, hilabetean igual 2 fabrikatu genitzak maksimo, eta ezin ginen horrekin aurrera jarraitu, egin genuen atzan, bihurtu, distribuidorek beste marka desberdinena. Eta horren barrun, oain dela, abenduk 12, iriki genuen hori, egian, showrooma edo erakusketa leku bat, jendiak kargo bike eta triziklo hauek probatzeko aukerakin. Horretaz gain, dakagu beste bizikleta plegable horietako bat, ez ezagutzen zu, Brompton, hori da, ekarri eten hori, Brompton hauek, hori dia marka ingles bat dia, eta berez munduko plegableik onena dira. Resistentiak ona, beti izan dia plegableak ematu ez diala resistentzia, baina hauek indarra. Kasu honetan, hori, ezkea gure espezialidea gehiago da cargo bike eta bai pertsonak eta bai merkantziak emateko, azkenen, dazkagun produktuak dira, bai profesionalentzako, iturgin bat, margolari bat, hortako bere erramientak eamateko lekuetetik estea, furgoneta erabili beharrez, erabili oitako ibilgailu bat, eta gero aparte, umiak eta eramateko. Nik beti jartzen dut ejemplo modun. Hemen lau daude, ez da? Lau dare, bai. Venga, guain beste lau, gero patatantzako prestatuko ditu, bale? Azkenen, nik 2 semeala dazkat, zarenan eskatak ego mutila, eta orduan, behaiek eskola eta edozin lekuta eramateko, egia da kasu honetan eskola mendiz dakate eta autobusa zerbitzua dakate, baina bestela, behenekin atoztenen triziklon, pozik guten dira. Behentzako plan bat bezala da, ez da horre eskatu ite dute. Eta orduan da, gauza bat, esateko, egia pasatzen dena da, hemen Euskal Herri mailan eta jendek ez dula ezautzen ibilgailu mota hauek, ze aukera dauden, eta jende esatu dute, ze garesti da, o handila da, etxean gorretzeko, eta guko esaten du, seguro bi kotxi dazkazula etxen. Bakendu zak, probatu, eta horretik nahi dugu. Segurua aurreztuko, gasolina, eta gaina geho este crossfititea gonda. Ez, hiru gauza batea, Ardun, jende asko esatu, que karo eta holako gauza, baina esaten du, kalkula eta lezutzen zure seguru bat, mantenimendu bat kotxenak, edo kendu kotxe bat, ez pale bande batzu behar. Eta gero oso aproposaitu atzeko gurpilloiek, eta hori karro bilakatzen dek, ez da? Hoi egiten dena plegatu, hoi egiten dena txiki-txiki gatzea. Eta gero karretia, bai, noski. Hone balio... Hau bideratuta dakau ilaia, oso ondo? Transporte intermodaleako, oso sartzen zu trenen, oi hau lekun sartzeko aukera. Ez dio, zer raskatu, hori diteko? Hori, ben bakazu zea badago, gorratzen, eta hortik sartzea. Edo ben askatu ite duzu, hemen engantzatu egiten da. Osea, hemen buloi badaka osartu bezala egiten dana, no? Askatzen da, gero, zidina gaiztetzu, hola. Eta azkenen, beste hori. Haure bai, kaso egiten da. Oie, que bai. Eta hoia. Ya está. Ona. Eta gurpilloiak zela, gaina hola emateaka, gaina. Oie, gurpilloiak bero beste hola emate. Eta gero, kompra emateko, aukera dakate bai. Zakuba jartzen da horren, beste formaton, hau iota, eta sakutxo bat bezala, eta erosketak egiteko. Hoi da. Hau da, aukera bat, kargo baiketan gut zentratuta da, baina bizikletak baik urbano dira, ez da mendia juteko eta holako. Baina lortzen dena da, hori, trenen sartzeko, edo kalen ascensorean edo zen lekuta juteko, komodo. Eta horiek showroomian ikusgarri daude, eta erabilgarri ere bai. Erabilgarri, probatzeko badare bai, osea, hor da, showrooman egia da, ez da hola, zan ez dutena, jende asko ez ditu ez da ezautzen ze aukera dauden kargo baik mundu hontan, eta orduan, kari beste zea. Irukin moldatuko baitu, iru txikitzen baitu nahikoa. Eta orduan, hor aukera nire guna eman, lehko eta bain ezagutzera eman, ze aukera dauden, eta ze modelo eta tipo eta zetaneti dakago, dira presupuesto desberdinetako kargo baik dazkago. Eta segun bakoitza zertako bihar duen, osan desuna bate laneako, beste umera amateko, o bakoitzak aproposagoa dia batentzako bestiatako. Modelo desberdina horre probatzeko, eta nahi duna, hoi probatu, ikusi, zemate
zuri gobiatze dizut, mazunen... Eta erosi, eta bukatu erosten. Erosten bukatzen dago, baskozo, hori bai. Ondo. Bueno, hemen txea gaituk,